Kaixo, zemoz geha, hau jende gutxirek ikusiko eta handixamara igual bota baituz, baina bueno, politika zitzengoet. Atletikeko danak, atletiken aldeko danak, eta realan aldeko danak, eta osasunaren aldeko danak, eta alabeskuk eta danak, benetako futbolan alde egongo balira. Futbolista oso onak sortuko lirateke gure Euskal Herri honetan. Benetan egongo zilako, jende hori egongo zen benetan futbolien jokatzeko goguekin, benetako futbola jokatzeko asmotan. Horren aurka ezer ezin da egin. Nola egea Euskal Herriari buruzko jardunien alde gaudela bai, esan? Futboleko klub ona nahi dugu ekutxia, beste bat ingo dugu gainea danon hartin. Zin daude klub ona iteko futbolekun alde, ni, eta ze, oie, futbolin jokako aldute? Euskal Herrien alde, independentin alde, zein daude, ni. Ze joko egingo dute? Ze entrenadorea euskeu? Hola alda, kontua. Nahi de, hola eta... Umege handi baten bizia, era horta. Umege ikiarri eta gertatzen da, joko horretan haiden guztiek, ja, poltsiku betetzen dutela. Alderdi danak, alderdi berdini daude kobratzen. Enpresa berdini nahi di kobratzen. Sozio nahiku da eskebelako, atletik da realin gertatzen bezala, nola, diru jentik emate joan, klub horrek egiten du horrela bere lana. Eta gehiatik goio moitu, eta zeratik, Inter hori jasotze belako. Euskaldunok ipintzen deunien gure Interra, gehienko batek ipintzen deunien, behar diren kontuetaz jabetzen. Eta ez lau pelagato esaten dutena egiten. Ez, esan dako ez egin dizatela behaiek esaten dutena, bakoitzek bere lana. Euskeri ez ze, euskeraz ez haiek esaten bezala idatzi. Ez, jakin zergatik esaten duten hori, zergatiken horrela, eta nik itzaten dut eta egiten dut horrela. Zeratik, ni naizelako euskalduna, eta ni naizelako nire buru jabi, eta nik esaten ditut eta egiten ditut kontu, nire era, zure era, egiten baituzu, nire mesede onena egingo diezu, bat, eta beste guztiek bai, nire iritzien. Eta nire hortan, morroi utze gizen berrien, eta, oi bai, pentsakera oso, elkartasun eskuek eta solitarioak eta urrutikukin eta haiekin, ez, jakin, ze esan leken beste kontu guztietaz, baina jakin, esan leken guztile, esatetan guztile, eta gero, aukeratu. Aukeratu baino gehiago da, bakoitzek bere ikuskeriatea. Horako joko, hau, da beharrezkoa. Nahi baldin bada, aurreain. Eta zer gertatzen da? Edabide danak, alegintzen die zerbait gehiago goraipatu eta zerbait behera jetxiazten. Eta pentsatzen dugu gainera jokabide horrekin, bakarka egiten da bezala, eta edabideen bidez ondiken gehiago egiten da, jokabide horrekin gaina aurreak agu ezela. Pentsatzen dugu. Ezin da aurreak ahun, oztopatzen, horrekin moten duen gau. Gai izan behar dugu, edon horrekin aurrez aurre izateko
itxiteko eta geurie jakiteko adierazten. Ez ni pentsatzen dudana, izen berlokena, ez. Ni naiz, orain da hemen, hau. Zergea, zertzea, zain du ezagun hori, horrekin ingo dugu Euskal Herri indartzu bat, baina nola inosotuteko baten gabiltzen, etorkizunik ez dutenen propaganda bizigea, zertaz da bapateko txorak egiten galduz geure burua, futbolzaleek biltzen bezala, burrukak eta ez dakiz eta laguntasune ona da, eta futbola ona txalokatzire ona da, ez? Hori pixenten ditze du, oindikin euskaldunek, ez? Baina gaigean pixkat gehioa junez bizitzen, ez, hortaz? Gehioa junez, hortan, jode, ez da izale, gainare pos gehiena behar emateu. Eta pos hori gaina bakoitzek behar sortzen du. Eta balion, baina hain da barmena, netzat? Eta ego gehiago ezin kontu klak. Egun baten ez, alperdut edo nazkautu nabil, da berzit, baina bigarren edo dugarren gorakaitea. Gorakaitea beti, goraka esatik, hortako bizigalako, bizigea izateko benetazkuk. Venga, hau donde bedi, eta saia gaitezen.